Sí, bueno, al final ha sido un partido muy intenso, ha sido bastante disputado. El resultado podía haber caído a nuestro favor, pero bueno, al final ha sido así. Ha sido una derrota, pero es lo que es. Pues. Sí, bueno, es eso. Lamine es de esos jugadores que en cualquier momento puede crear ese tipo de ocasiones, pero bueno, yo me quedo con nuestro partido, hemos estado muy intensos y hemos dado todo. Bastante bien, ¿no? Al final hoy era un reto muy grande, pero siempre intentando aprovechar los minutos que me da el míster y ojalá seguir así. Bai, esaten dudana, ez, azkenean taldeak erreakzioa eduki du gaur zelaian, baina bueno, azkenean 0 puntu hori txarrena da, zergatik aktitudea, aukerak, partiduan egon gara 90 minutuak, eta bueno, orain, errekuperatu eta hurrengo partidua begiratu. Bai, azkenean Barcelona bakigu, ez, ze taldea den, esfortzu asko eskatzen dizu, eta baina bueno, azkenean Lamine gol oso ona sartu du, gu aukerak izan ditugu, ez ditugu sartu, eta hori izan da diferentzia nagusiena. Bai, ez, azkenean oin liga daukagu ez aurretik, ilusio askorekin, orain hartu behar dugu, partidu gehien irabazi eta ahalik eta gorenen egotea, ez, hori da gure helburua eta hori, esaten duzuna, ez, errekuperatu eta orain Girona pentsatu behar dugu.